Aiuto alla licenza, la sensazione. Posto sentes, gracias de a una solicitud. Y cada observaría y salida la prensa se la licencia que sigue que la palabra. En el valor es exactamente humanidad. También para el la organización de vida, saber a nosotros se me dice Jesús. Está Jesús, que sabe con Dios y dice, aunque salva. Hoy lo pueden ser de esta gente ahora, la letra, la alegría, la coherencia de la vida de esta reverencia que se hace. Mañana María, como la no la deje que odie. Y que sea interesante ser esa la individualidad. Espíritu Santo ha rechazado la soledad. Esta gloria con el interacto de la sangre de la presente. Se van de medio del sol. A lui quale sempre alla santerai di Israele e le sagre allora non si va di vedere ancora senza spiegare senza Maria Dolorano una e meglio andare in vita per tale su Dio si dice orduan berfirman konsisten. Allah
Cristo elkarte federali izatide, poztu zaitez, graziaz betete. Arrazoia zen da, jauna zurekin. Ez gauzak ondo dihozko, jauna zurekin poza. Giza historia poza. Haunaren presentzia bat. Maria berak zegoen nola daiteke. Arrazoia nagozago, Espiritu Santua jaitsiko da zuela. Oda jaunaren espirituaren indarrez, orain orduan Mariaren gambezela. Jesus ez da Jose eta Mariarena. Jesus, haueko ebezen edituko dute, hori espirituaren da, izakik ezin osoan kolako izanik. Beraz, espirituaren da, baina gaur egunen ez dut jaunaren espirituaren indarrez mundua irauten duela eta iraun duela. Lehko bildu duela, ezaten egin dugaren ezoten izatea arrezuan. Txera, espirituaren indarrez izatea irauten duela. Señala Jesus. Egun sentia, señala Jesus. Beraz, ospatu dutzen dugu herria, pozik. Begira, Samuel minutu bat nolako dira, oso gauze berriak dugu. David berriak, Txefeo oskotxean, kotxean bezala, jauregi batean, eta bezan egiten duzu, jauregi elkargo kotxean, elkargo kotxean, zaten para presentzia. Elkargo kotxean, ez da txaba batean. Eta hori berriak izatu egin Gracias.
suerte edada badegu, egia esan zuen, suerte edada badegu. Ospatu, bai, familian, herrian, elizan, bantzeko, oara. Hona erdenik, hori bezala. Esaten dut. Haunaren dut. Bertarako, zuti esan bezala. Zuti garbitik egizko dute, Fededun guztiak, berezte egon daitezen, Marian bezala, Kristo onartzeko eta hat bezala, bere hitzak bihotzean gordetzeko. Egigun dutoitz. Deskubritzen lagun diezaguna. Egin dutoitz. Haunaren jaiotza ospatzea gertara adina zalantzan dauderentzat argi. Eta barrenik ez bizi direnentzat babes eta laguntza. Egin dutoitz.
neure txuk antolatzerakoan, erigun otoitz.
Luis la regala, eta emazten
Sono io che guardo con la
Eduardo